Julen Arriola bengoa, garai Euskal Bailarekeko azken etapan, hirugarren etapa honetan, garai indartsu gainera, azkeneko malda bestial hau, 500 metro ehuneko 12 izan dianak, hor erabakia lasterketa, taldeak lan ikaragarria egin du, eta zurekin harremantatu, pixka agian sorpresa inkluso. Bai, nahiko sorpresaz, atzo justo, atzo Amurriotik ja sinitzen gaizki goten, eta atzo botak ebili nintzen eta tripakin gaizki, eta horregatik gaur duda bastante naukena arsenan ibiliko nintzen, baina ja urten eta lehenengo bueltatik eta oso ondo ikusi naz, eskapada behartu dut, eta mendiko saria behor pasadan irabazi dut, eta hori indartsuna bien, eta gero hori, taldiek izugarrizko lan egin dau kalumen generala mantentzeko, eta azkenien hori. Gure idea zen azkeneko kurba horretan kalum aurrien sartzie, eta apurate zelan gazen ikustie. Eta ni hori oso ondo nabien, eta ikusi duten nien ja gure ondo sartu nazela nahiko aurrien, ia bastante behetik arrankaudo gorutze, eta justo arrankada horretan bastante metro atara dut, eta gero hori mantentzi izen da, eta indartxu gonaz, eta aia gonaz. Igotzaia zinela bagenekien, baina pizka sorpresa, malda hain motz eta esplosibo baten ere erraz irabaztea, erraz kakotxen arten. Nola izan da malda dau? Bai, hori da, normalin igual nina eskalatzaile igual puerto luze hauetako eta holan, eta gehiago ritmue mantentzeko. Baina, esplosibidade puntutxo bat badauken eta ondo zonan fuen nien, hori. Gainera aldapia goizien fanazen nien ikusten, ostras, bastante aldapasala ikusi doz, hori sakon horbi erradura, kurba batzuk, benetan bizikleti justo geratzezala horre, ezin zala oso aguru ibili, eta hori, esan zuten, ikusitxe gain gogorra zen, baina ikusi dut justo inpas momentu bat egon dela eta ni injarrakin nabien, orduan proba gindo behetik. Eta hori, gero luzein jat, baina arrankada horretan bastante metro atara duten, gero nahiko izen da higetako. Zorion, Julen. Eskerrik asko zui.